Maionen bueltara gertatu zaigu Josu Juaristi ere, EH Bilduko hautagai Europako Parlamentuko hauteskundeetan. Juaristi jauna, egunon. Egunon da nahi. Europako erakundeak urruti ikusten ditugula ere ginen izketan, ez da? Zergatik behar du, edo behar da EH Bilduren presentzia zure ustez Europako Parlamentu? Ba, herritarren eta herrien eskubideak defendatzeko, ez? Euskal Herriak, Euskal Herri errebeldeak ere esaten genuen guk, ahotsa eta bozgorailoa eduki dezan hemen, eta bueno, ba, lan asko egiteko dagoelako, Europako Parlamentuak eragina duelako gugan, eta guk Europa berri bat eta hobea eta justuagoa nahi dugulako. Hiritarrek uste duzu bereiztuko dutela Euskal Herri Jeltzaleak eta EH Bilduk dituzten proiektuak Europari begira? Bai, bai, nik uste baietz. Zertan dira desberdin oso? Ba, gure kasuan justizia sozialean oinarritutako Europa bat nahi dugu, herrien eskubideak benetan bermatuko dituen Europa bat nahi dugu eta horren alde egin nahi dugu lan. Egia da Europako Parlamentan gauza txiki eta handi asko erabakitzen direla, baina Europako Parlamentuak berak ere ahalmen gehiago eduki beharko lituzke, ez bakarrik legeak eta bultzatzeko, baita benetan Europar Batasuneko norabide handiko lerro handiak diseinatzeko, eta gaur batez ere krisiaren ondorioz era ez demokratikoan erabakitzen eta osatzen ari diren guneak ere kontrol demokratikoaz kontrolatzeko. Lehen nahi aipatzen genuen eurokritikoen artean egongo zinateke zuek. Bai, Europa berri baten alde gaudelako, baino ez inondik inora hemen Europako Parlamentoan egongo diren beste ahots batzuen onduan. Guk Europa berri bat nahi dugu, justizia soziala nahi dugu, danontzako herritarren eskubideak, herrien eskubideak, herritar guztientzat nahi ditugu. Eta horrek nik uste eskatzen dula beste Europa berri bat eraikitzen hastea eta Europako Parlamentuan gehiengo berriak osatzen hastea, ezkerreko baloretan oinarritutako Europa bat, eskuineko baloretan oinarritutako Europa baten aurrean. Estaturik gabeko herrien erabakitzeko eskubideren alde eta galdeketaren alde Bruselako kaleetan ikusitzen dugun igandean. Eskubide horren defensan izango da EH Bilduren ardatzetako bat, egiten nahi aurrean. Bai. Gaur hemen zer daukazu? Bueno, kontaktuak, bilerak, bai, Europako Parlamento horretarako ere gune importantea da, diplomaziako gune importantea dalako, eta bueno, prestatzen hasi behar dugu, jendearekin hitz egiten, eta bueno, maiatzatik aurrera hemen egotea espero dugunez, bidea egiten. Eserleko lortzeko aukerak nola ikusten dituzu honen, eta zego, begira ibili gara, eta Koldo Gorostia gari bidez, 1989an, eta dakigu egoera berezia zela eta Euskal Herritan babesa izan zuen eta bar, Kontrastiriako orduan 300.000 boto eskuratu zituen eta lortu zen esamekoa. Zuek esameko lortzeko aukerak nola ikusten dituzue? Bai, gu oso benegarekin batera goaz eta estatuko beste ezkerreko alderdi batzuekin ere, eta bai, gu konbentzituta gaude, horretarako ari gara lanean eta nik uste hemen egongo garela maiatzetik aurrera. Horiz eta hona, eskerrik asko. Zuei.